bukatzeko, azkeneko jolasa. Hortarako, kaxa batean, adibidez, hau botako dugu. Lentejas. Bestian, kuskusa. Eta bestian, goata. Eta hau, etxeko txikinen da ondinen, ukimena lantzeko, eta zer ikutzen ari garen hori ikasteko jolas paregabea da. Hemen ez da erabiliko, zeinek irabazten duen zeinek, ezen imengo du disfrutatu, sentitzen deun horretaz, bai. Eta, ea, asmatzen duen. Nik bombeatukoet, behi energia bialtzeko. Ben momentun, handatzen zua itzali genuen, kirollegin lortu dugu honekin, pazientzia pizka lantzia, eta, a ber. Jak. Sartu hemen eskua. Eta ondo sentitu. Zausterenin. Masaje moduko da. Asmatin behar dut. Bai. Arroza edo... Ez. Oseimenak balio du? Nahi dizuna, zentzumenak erabili ikusmena ezik. Ikusmena hemen borratu indu. Ideia bat, bombeatu honekin hankia nola, eta igual energia emango izu. Eta barruan ere bai. Lentejak. Oso ondo! Orain, zaildu ingo dugu asuntua. Bi eskuak erabiliko ditugu. Leuna. Bi eskuak erabiliko ditugu. Bi atzen, bi eskuen sentipenak, ez? Sentsibilizazio hori batera diskriminatzeko. Zer dakazu eskuak utzien? Hau lentejak baino txikiagoa. Bai. Baina guztua ematen du, honek ere bai. Ez da isua bea. Nola arraskatzeko balio du. Ta? Gatz potoloa edo lako zeu zer. Ez. Hombre, baina egin du lurkuz, ja, kontu zen. Arri txikiak. Kalera atera zen arri txikiak hartzera? Ez. Arraia hundiak hartzea. Ez dakit da. Zer daukagu etxean? Ai ama, hau oso latza da. Baina pasatzen nahi da? Lastoa edo, holako zeo zer. Aizo! Ez daukagu animalirik etxean. Aizu, nahi biazala. Zirimara, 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 dena ez da zena bada zirimara, gaur elurra xirimiri, gaur euria mara, mara, abesten dugun ura gara. Atxaldeon, jolas honetan, ezkutaketan etxean ibiliko gara. Zirimara moduan. Harrapatzaile bat eta gainerakoak iheslariak izango dira etxean. Zehaztu nondik ezin den ibili. Guk adibidez erabaki dugu sukaldean eta komunetan ezin dela jolastu. Harrapatzaileak begiak zapi batekin estalita edukiko ditu. Eta harrapatzaileak ziri esaten duenean, iheslariek mara esan behar dute. Beraz, beti ziri esaten denero, harrapatzaileak ziri esaten duenero, iheslariek mara esan behar dute. Norbait harrapatuz gero, itxaron egin behar du beste guztiak harrapatuak izan arte. Gogoratu harrapatzailea begiak estalita doala,
Beraz, inork ezin du korrikarik egin. Hori bai, isilik ibili. Eta Siri esatean Mara esan behar duzue. Ea ba, lortzen duzuen alde egitea. Siri! Mara! Siri! Siri! Mara! Siri!